Rekalde Hortzadar komiki lehiaketaren bigarren edizioaren erakusketa aurkeztu da Rekaldaretoan. Bigarren aldi honetako lanik aipagarrienak agertzen dira erakusketan, besteak beste Asier Martínez de la Pera irabazlarena. Horretaz gain aurtengo orezko saridunaren lanak erakutsiko dira. Jon Zabaletari egokitu zaio 2012ko KMK orezko saria. Ekitaldia, Miren Josuna Aristondo Kulturako Foro Diputatuak azaldu du, Bizkaikoak eta Deia egunkariak batera deitu duten lehiaketaren xedea, sormena, artea eta euskara sustartzea dela. Bere hitzetan, euskara hizkuntza bizia izateko ezinbestekoa da gazteek aisialdian, aztialdian eta azken batean eguneroko kultura jardueretan euskara erabiltzea. Gaineratu du lortu behar dena dela euskara erakargarria eta posgarria izan dadin, eta bere erabilera jardun informal eta hurbilenetan gero eta era naturalagoan egitea, eta hori ikasketan eta administrazioaren arloetako muga gaindituz egin behar dela. Kultura diputatuak gogoratu du, garai oso zailak direla sektore guztientzat eta hauetan funtseskoa dela sormenari, ideia berritzailei eta ekimen ausartei kulturaren alorrean ere ateak irekitzea.